Lehendabizikoa enpresa zuzendaritza eta administrazioa ikasi zuen. Berak home staging-a egiten du, hau da, etxe bizitzak prestatu, gero alkilatu edo saltzeko. Gurekin da Amaia Izar. Kaixo, Amaia. Arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon. Ongi etorri. Amaia, zuri nondik datorkizu diseinuarekiko pasio gogo hori? Berez ez dakit, baina nik uste dut txiki-txikitatik gustatu izatea dela dekorazioa eta diseinua, eta gero nire ama margolaria da, nire nahi arkitektua, orduan, etxean ikusi izan dut askotan, bai. Eta zu mundu honetan orduan, familiatik sartu zinen edo nola sartu zinen? Nik ikasi nuen administrazio eta enpresen zuzendaritza, eta gero hasi nintzen pixka bat investigatzen marketingaren arloan, zer zegoen, eta ikusi izan nuen homestaging-a. Eta iruditu zitzaidan oso berritzailea, eta pixkanaka hasi nintzen horrekin. Eta hau da momentua, zer da homestaging edo delakoa? Homestaging ikusut berak izan. Oso ondo esaten duzu, bai? Bai, oso ondo esaten. Homestaging-a da. Da, estatu batuetatik etorri den teknika berritzaile bat, eta teknika horrekin etxeak transformatzen ditugu hobeto saltzeko. Hobeto saltzeko, gero. Zuk hau nola deskubritu zuen, Amaia? Nik deskubritu nuen Instagramen. Baina esaten duzunean etxea transformatu zertaz ari zara? Ez da, hormak botatzeaz eta horrelako aldaketa batez ari zara, ala itxura aldaketa axaleko batetaz ari gara? Bai, justo, ez dugu obrarik egiten. Aurrekontua da, 800 eurotatik 4.000 eurotara. Oso merkea. Orduan horrekin egiten dugu margotu, despersonalizatu, nire muebleak jartzen ditu, zenik dakat almazen bat, nire muebleekin joaten naiz almazenera, proiektu egiterakoan, eta hartzen ditut muebleak, kojinak, mantak, kurtinak, eta eramaten ditut pisura montatzen dut, pisua garbitzen dut, ateratzen ditut argazkiak, eta gero egiten ditugu bisitak, eta behin salduta, denak entzen dut, nire gauzak dira, eta beste pisu bat eramaten ditut. Orduan hau litzateke pixka bat, etxe bat makilatzea bezala? Horrelako zerbait? Bai, justo. Itxura bat ematea. Eta zure almazena daukazula esan duzu, beraz, zeren arabera ateratzen dituzu zure almazeneko gauzak, etxeak zer eskatzen dizunaren arabera? Bai, justo. Joaten naiz etxea bisitatzera, egiten dut eskaneo txiki bat, eta etxearen beharren baitan, egiten dut nire proposta, eta joaten naiz almazenera, gauzak furgonetan kargatzen ditut, jartzen ditut pisuan, eta gero argazkia, bisitak, saldu, eta beste pisu batera. Eta Amaia, esan duzu despertsonalizatu, ezta? Esatzen dut, askotan, ni ez nahi zalea, baina etxe askotan ikusten dut, oroigarriak edo argazkiak edo, eta batzutan, ni oso minimalista nahi egia esan, ez da errexea irume dauden etxe batean, baina ze saiatzen zara, denentzako baliagarri edo lehenengo begikolpean erakargarri izango den zerbaiten bilea? Hori da. Despersonalizatu egiten dugu, eta egiten dugu dekorazio oso neutro bat. Zergatik, ez dakigulako nor sartuko den atetik, eta etxea saldu nahi dugulako bere balorearen tarte gorenean. Eta ze egoeratan topatzen dituzu etxeak, Amaia? Denetarik. Egia esan, sartu izan naiz erentzietan, bigarren eskuko etxe askotan ere, etxe hutsetan ere, berrietan ere. Generalean, lana, homestaginak daka lan pila bat, baina nire gustatzen zaizkit asko etxe oso zaharrak. Bai? Bai, ze berrea biltzen ditut muebleak, margotzen ditut, egiten ditut beste diseinu batzuk, eta geratzen dira superpolitiak. Eta zenba denbora behar da gutxi gora bera horrelako aldaketa bat gauzatzeko? Oso azkarra izaten da teknika hau, 7-10 egunetan transformazio guztia egiten da. Bai. Horrek esan nahi du, zuri deitu ezkero, denbora bat beharko da, diagnostikoa egiteko, begiratzeko eta baina ez dakit, bi astera edo horrelako zerbait preste egongo litzatekela etxea, adibidez. Kaina asko sartzen dugu. Sartzen duzte bakarrik nago proiektu honetan. Bai, eta argi utzi behar duguna da, kasu honetan, helburua ez dela norberak bertan bizitzen jarraitzea, baizik eta helburua da, etxe hori alokatzea, edo saltzea eta horregatik da despersonalizazioarena. Hori da. Helburua da etxea alik eta azkarren saltzea eta bere balorean tarte gorren hortan. Amaia, eta adibidez, zuk zure eraldaketa hori egin ondoren, ni baldin naiz erostera joan nahi duen bezero hori, eta nik eskatu dezazuket dagoen bezala nahiko nuke erosi etxea, alegia estetikoki dagoen bezala? Bai, baina eske trampa asko dago. Bai? Bai. Adibidez oheak gezurrezkoak dira, kartuizkoak dira.
egiten dut kartoizko base bat, kartoiaren gainean jartzen dut koltsoi intxable bat, eta gero jantzen dut ohea. Orduan, karo, zuk eskatzen badiazu ohe hori ustea, egingo duzu lo, ohe faltsu batean. Sofekin egiten dut berbera, daude sofa batzuk diseinatuta kartoizkoak direnak, eta jartzen ditut etxeetan. Gauza batzuk, bai, baina adibidez, nire usten asko teknika hau, zerbitzua ematen diogu, bai partikularari, bai erosleari, ze erosleari ematen dizkizu ideia pila bat, azkenean egiten duzu proiektu profesional bat. Eta erabiltzen omen duzu marketing olfatiboa. Zer da hori? Marketing olfatiboa erabiltzen dut, usaiak jartzen ditut etxeko puntu estrategikoetan. Adibidez, sukaldean egiten dut kafea. Eta zu sartzen zarenean, kafearen usaiarekin zaude bizitan superpozik, zure etxean bezala. Gero adibidez, egongelan botatzen dut vainilla beltza. Da oso freskoa, sofistikatua, eta bai, da kuriosoa bai. Eta norentzat egiten duzu lan, zure bezeroak nolakoa dira edo zein dira zure bezeroak? Bai, egiten dut lan partikularrentzat eta inmobiliarientzat. Partikularren hortan egiten dut lan, adibidez, bere biziko esfortzuaz, etxe bat izatea lortu duen pertsonarentzat eta arrazoi desberdinengatik etxearen salmenta duin bat egin nahi duen pertsona. Ongiritzen baldin bazaizu, irudi batzuk ikusiko ditugu, oso okerrez baldin manago lehen eta orain batzuk ikusiko ditugu, ezta? Ea aldaketa hori, eraldaketa hori zenbaterainokoa den edo nolakoa den, bai? Hemen ikusten dugu, ara, bai. Lehen da bizikoa oso iluna ikusten da, inolako zalantzari gabe, ezta? Bai, alde ederra dago, ezta? Zer esan, argazki horri begira, izar? Hori izan zen supererraza, ze bakarri margotu nuen sabaia eta pareta, eta eske ohe hori zegoen justo eskuineko aldean, mugitu nuen zentrora, jantzi nuen pixkat, eta jazta. Baina hor ikusten dugu adibidez, kolore batek, ez da, nolako aldaketa, nolako eraldaketa egin dizaioken logela bati, ze hor, lehiorik ez da gehitu, argirik berez ez da gehitu. Eske, karo, txuriak egiten duena da argitasun hori eman, eta eske, dago, beste mood batean azkenean bisitatzen duzu eskuineko irudiko espazioa eta ezkerrekoa, eta ez da berdina. Halaxe da, ematen du beste espazio bat eta zizketan ari garela. Goazen beste bat ikustera, beste lehen eta orain bat? Hemen txea, Hemen beste bat. Bai, kasua adibidez da, pesu berri bat eta hutsa, eta egin dudana izan da, amueblatu, estilo de vida bat eman, eta hola. Bai, kasu honetan esan genezake, despertsonalizatu esan duzu, baina pertsonalitate pixka bat eman ere, bai, kasu honetan, ez da? Hor dago nire pertsonalitatea totalmente, ez den, igusten zait pila bat, egurra, landareak, eta tonalidade neutroak. Bai. Bai, beste bat ikusiko dugu? Goazen beste bat ikustera. Aizu, zego zapoletak ikusten. Bai, oso politak, bai. Hemen beste aukera bat. Hau izaten da beste, zukitze egin Amaia agian, baina nik ikusten dugu ez, pixkatzen izan daiteken arazoa. Bueno, a ber, etxe honetan zuden justo mudantza txiki batean, atera bat ziren nik proiektu egiteko, eta aldaketa, sofa zegoen justo beste aldean, eta, karo, askotan zer gertatzen da. Gure etxean bizi garenean ez dugula hobekuntza txiki hori ikusten, eta beste pertsona sartzen denean, esaten dizunean, sofa agian hemen, hobe egongo da, ez? Orduan, aldatu nuen sofa lekuz, margotu nuen txuriz, laulandare jarri lanpara txukun bat, eta listo. Bai, eta esango dugu, umen jostailu guztiak ere kendu dituzula. Bai, hori da. Bai, ze umeak lekuz ezin dira aldatu, beraz, jostailuak aldatuta. Goazen beste bat ikustera. Ara, begira, hemen ere bai. Bueno, hemen kasu honetan argitasuna bietan dago, baina gero ikusten da espazioa beste modu batera antolatuta dagoela, ez da, Amaia? Bai, azkenean, zena jaguzu, siesta dutatzea, ezkerreko horretan o eskuinekoan? Bai, zalantzarik ez dago. Deigarriagoa da. Bueno, ederra. Amaia, orain dela gutxi hasi zara ez da, lan honetan? Oso gutxi, duela urte terdi. Eta zer moduz? Ba, ondo, pixkanaka, azkenean proiektuan ni bakarrik nago, nik egiten dut dena, egiten dut margoketa, garbiketa, montaiak, dekorazio proiektua, argazkiak, egiten dut dena. Orduan, pixkanaka proiektuak ateratzen ari dira, eta batez ere asko praktikatzen, eta gero eta zerbitzu hobea ematean saiatzen. Amaia, jakin minez,
etxe huts bat erosiko balu norbaitek eta bertan aholkularitza eskainiko zenioke, nik kokapen hontan jarriko nuke maila, hemen ohea, kolore hontakoa, gama hontan, argiztapenan, erostez oso garrantzitsua da. Bai, berez bai, baina berez hori ez da nirena da, estrategia bat egitea etxea hobesatzeko. Baina bai, noski egin dela hori. Ze lanetatik atera zara orain, edo zer daukazu momentu honetan eskuartean, edo etorkizun hurbilean, edo... Bai, orain San Ferminetan nago, así que lasai. Bai, bi aste lasai duteko. Eta orain guztuak bat, sartuko naiz etxe berri batean, 4 solairuko pisu, etxe batean, eta egongo naiz 2 aste kainero. Buru belarri. 7 egun baino gehiago beharko dituzu, 4 solairutan. Oso, ongi, ikusten gauza berriak. Bai, alaxe da, bai. Amaia, interesatu zaizu, Neri asko gustatzen esan dizu, sorpresa harrapatu zaitut Maialen, baina hortan nahi hauen txetxia.